zuk segiten ari zara. Eta hori bete barko uzuniekin komisariara. Agur, txakurra! Etortzeko edo, estelez, horretuko zara lehendakarian. Ere marko zaitute. Zergatik! Zati bestelaz, deituko diote Nestori. Historian antzeetan. Asmatu hau, edo bestelaz, pagatu 50.000 euro. Hau! Nola izango da, Otoni. Agur, txakurra! Etortzeko na! Bestelaz? Asmatu, ematen izut beste aukera. Bestela, horretuko zara lehendakarian. Baldiru ongi daukazula, baina. Bestelaz ematen izula, hasta, pero.